Hemen gutxita txukirratiko kontroletik konturatu ez dela oiko sintonize, bai gaurko inbitauek merezi da beste sintonize gaurko etxik entutie eta beste modernotxo bat entzutie. Ia zela topaten zuen geure sintonia hau. Gaurretorri den pertsoni, ez da bakarrik bermiotarra eta kriston gitarristie, oso pertsona maju bai, ikusko zazuen kaletik noiz aurre, zan ez da, timidamente, beran kaletik musikuek kaulan esaten gara, diskretamente pasaten gara kaletik, gero horren atxien beste gauza asko dauz, eta gaur auri minku balorien pertsona hau esetukune, jota gazazten da. Eta abizena, Pegas. Badakitze dato gitxiri zela izena jota gazazti eta bigarren lehoko abizena Pegas, bai onino dato gizau gure bazuien amarru bizidako eta sasoi baten uste dut esan zala bera errudune, ze kristone gozarizek eitzezan dauen, bani amaboskio lo ditxuti bai, sasoi baten horre tarazkan zauela biharrien.
kriston tostadak itxesan dauen, eta gero croissanagaz da holan. Geu gazdaku gaur, ez da etxutingo gizaue itxarora erain. Josu Teietxea, jauna, zelan zabiltz? Ondo, arratsaldeon. Arratsaldeon, zelan topazu kanta eta intro txiki hau? Bueno, ondo, politxe. Bai, ez da? Bai. Bueno, hola, metaleru eta rockerue... Azkanien uste dut musikarizek bai bidula beste gauze barri beten txun, ez da, betiko sintonize. Bai, beti. A ber, betiko sintonize mantenduko, txukirratian, bai, gaur zeu zer espeziala guzan du ekin zeugaz. Bueno, gaur inbiteta zauz hamen itxukin, ze aurtik kaletik esan doztien nien beste talde batek zabiltzela eta lana dako zuela, esan dut, ze aukera hobi haue Josuri itxeko elkarrizketa txiki bet, ez duteko apurtxu beran pertsonie eta beran proiekturi buruz itxeko apurtxu bet berba. Ondo topaten zu? Bai. Bueno, aruen, inguna da, lela hui zeure pertsona ni bilbide txiki bet, zen nibe kuriosidakot, inoiz ez du egin berba elkar oneri buruz. Nor zara zu musika, edo zer musikari moduan, eta nondik dato zure musikeko zaletasun hau? Bueno, musikeko zaletasune... txikitzetik, askanien aman tabernatik, denporazko pasa hortik, tabernatan beti da musikie, eta, musiki hona okitzen zauien. Taraskatik? Bai. Taraska musika hona okitzen zauien, bai? Bai. Asko ganera. Bai, pilo bat. Hortik dakotez, kendu zabinikon tabernie deusko asko etxera etorzien. Bai. Ta, gero txikitzen zuten zanaien hori solfeoko klasetara, pianoko klasetara, bai, printzipioz, ekintze bat eitzen zanotena, eta gustoko, bai, beste bat elez, bat gehiago. Ta ja, 13-14 urtegaz, bai. Ja hori dana itxitxokin eban eta entzuten zan duten musiki lagunekaz, normala. Eta, istripu baten ondorioz etxin non bizan aiena, lagunek etorten ziren ikusten eta eskatuten zan duen falduteko oso zer, alkile horretan denboretan bideoklupen pelikularen bat eta... VHS-en? Bai. Ondino VHS DVD, merkiena, en momentuen. Bai. Orduan pelikule bat tokasan, aste buru baten, eta horren pelikulen argumentue esaten ziren lau mutil eta eintzen zan dauzin gauzek lortuteko kistaldie ikusteko sarrera batzuk. Kontuz, neure pelikule favorito bat esango zu. Bai? Bai, jauna, niribe pelikula erreka asko impactazan dozten. Zero en Conducta. Ahí está. Bai. Histori politxe, Bai. Ganera horren, taldin izena Misteri, usto esala. Bai, eta letrak hori, kizen tipologizegaz, bai. Claro, eurek asko idolatraten zan dauen taldie. Bai. Azkanien ez dauen lantxako ikusi, uste dut pelikulie, egun batxutan pasaten da, helburue da, ez daiz, no San Portland edo Detroiten edo lako... Bai, Detroiten. Pelikulie juten ikusten, bai. Da horrek fuerte montxun orduan, Bai, azkanien gainera, justo azkanioko zenin jasan zan, kontzertu barruen, talde ikusten zan, eta musike bat, entzuten zune igual, taldien eban esatuten, ikustie hori kontzertue eurek ez tenai zuen, impacta esan dozten. Gero, neure konture akien eban pelikuli bai. Ostara bebizeteko. Bai, eta hori kantak errebobineten kanti barriro entzuteko urteten zan dizenikon, eta azkanien kreditutan apunteten kantak. Eta hortik aurrera, hasi nintzen, hori deitzu zan dozten atentzinue bai gitarri eta bai bajue, eta azkanien gitarri ikastiera baki neban, eskatu neban urte betetxerako gitarra elektriko bat, eta gero, azkanien
horrek dure esan dauen urte terdi, urte bi, ia horria bajo bat be erosine ban, eta hortik aurrera bisekaz ju nahi. Bakarrik faltaten zandatxun zeure korputxe be klona eta talde eginean etxien. Hainbesterako nino nahi aiega. Orduan kiz esan zan zure ustez, lehenengoko lan fuerte montxunez? En plan, ze soinu da, hau, ezta? Bai. Oso talde espeziala da, ganera, oso soinu bauri zaugarrei, dako soinu bete oso eurena dana. Oso ondo. Da, zelan definituko zeunke gaur egun zure soinue hortikorra, ze osagai nagusi dako Bueno... Edo zelan evoluziona zuzeuk, gitarriste modure azkanien momentu horretatik orain arte. Bueno, azikera baten konzentrazan nahien gizau gitarra ritmikutan. Osea, ritmukeitzen, akordiek, eta menaien atrebiten zan igual solukeitzen edo horrelako teknikek joten. Ez... gustatzen esan dazten, bai... Sentiten esan duten, como que... Ez da un neure eskuz hori etxe, nahi kapasa etxeko, ez da itxon durtengo badosten, beldur asko horregaz. Gero, karo, azitzeia... Denpori galtzota zo. Bai, eta ikasten ja titulo bat bile bai, edo beste metodologi batzukaz, ja hor, bai edo bai, sartun bizan nahien. Horretan terrenutan, eta, bueno, azkanien pasasan nahien beldurretik bizizora. Azkanien engantzintzen dau. Eta, bueno, bai, azkanien, gero bai denporigaz, azikeratan, hori taldiek zuez entzuten topaten talde barrizek, bai generalien hori rock and roll arluen. Rocka heavyze denporigaz bai beste terreno batzutara sartu nahi, eta zoitzeko orduen be horrek burue begeizago egiritzen zu beste soinu batzutara, beste soinu batzuk bile edo beste era batzutara zoten. Orduen bai, denporigaz ju nahi garatuten. Duten estiluek. Bai. Azkanien niri gize gustatzen azten gitarristek beti izan dizo oso ritmikuek. En vez de LED gitar hori, igual konsistentziz ez da. Bai. ACDC-ko, Angus beti dabil handiko rakorrike, besti jose gitarriste hona da. Bai. Da, evoluzioe horretan datza. Apurtxu bete atxera ingu zeure formakuntzan, esan zu musika eskolatik, zein da zure formakuntza? Non ikasizu, Gitarregaz, hasin nintzen, Berton, herriko musika eskolan. Gaztetan esan zu moduen? Bai, hori, 13-14, gitarriokin eban abenduen, eta otsailerako ja hasin nintzen zuten. Bai. Eta, gero ja, hori, 17-18 urtegaz ja ikusitze bidie horrantza guzengotela bideratu, bai hasi nintzen be bai, estudio ja formalak komile hartien hartuten be bai besteleko batzutan. Segitzen eban, Bermioko musika eskola, maizuga oso pozik egon nintzen eta kriston gitarristi da. Bai, ju nintzen bai Bilbora, Mr. Jam zentrora, eta gero Gerniken hon nintzen, lehelau Juli Foruria zentruen grado profesionala itzen, eta gero Kalapitak akademian, bai ikasle modure eta gero irakasle modure be bai. Eta hori Bilbon, bertoko metodologizegaz, eta bai instrumentu aldetik eta gero bai pedagogia aldetik. Bai hortik preparaten. Oso ondo, formain zara azkanien bide horretatik. Bai. Bakizu zer, akordaten naiz, hemen musika eskolan, zelan zeu gitarrigaz bertara, fraka iztu baltz batzukaz, da melenikaz. Akordaten nahi, posible da? Bai. Ondela denporieia, melenikaz, bai. Bertako kiseko aktorien bezala, uste da, akordaten nahi. Bai, bat, gitarrigaz juten
Bai. Bertara melenigaz da frakabaltzakaz. Oso ondo. Da, bueno, azkanien musikiri buruz zinzu berba, hainbat teknik landuzuz, dela hau erabatera gero bestera. Zein da benetan garrantzitsue zuretzako teknikoki, musika arloan goetezan, gitarriste modure, teknikoki ona esatie, emozinue, iziltasune, edo entxuligaz dakozun loturie, badakitz, dana dala garrantzitsue, bai, zuk zeure pertsonan non topaten zu hor garrantzi gehizen adakona? Bueno, a ber, bai, apurbetezen zune, danadako beran garrantzize eta albadan lortun oreka bat danan artien, ba hobeto, bai, askanien, ni joteko momentutan emozinuna esan zune, bai, topaten dut garrantzitsue, bai, joteko momentuen, ze transmititen zuen zeun instrumentu gaz, baita be, neutxoten nahuenien, ez dakotez beti emozio bardinek, ez hauz beti era bardinen, posau, tristiau, aserretu hau, orduen hori be batzutan instrumentu dakotenikon, joten dotenikon eta batzutan edo grabaten badoten jodotena, ba gero entzuteko edo ia zelan dauen, bai notaten daudot. Edo fuerte hau joten zu, edo harina hau joten zu, edo loiza hau ez da hitz. Notaten dut. Emotibu zara orduen. Bai, notaten dut hori jokeran. Eta gero, bueno, entzuligaz, ba, loture bat okitzie, be bai askanien, hori loturi eintxe, ba, kontuten okintze be baiz, zuk zer guzu konta edo espresa bestiz egaz. Claro. Askanien ba, loture bat badan, bai, bueno, joten zu eta ba, bueno, bakitz gustako dagoena eta hau ingot. Askanien notaitzen dabe bai, joten zunikon ez hau zela zeupe transmititen. Bai, edo nik por lo menos joten dotenikon, banagoen momentu baten joten zeo zer ez duten agure zo, edo ez dazten agustaten asko, notaten dazt. Bai, igarten datxu, ez da? Bai. Oso, ondo. Bueno, Josuk ekarri dozku kantatxu batzuk, bueno, talde, honegaz taldiegaz hauntzek zauzie joten, ez da? Bai. Soulbarren kantak ekarri zuz. Bai. Purtxue promozionateko. Galderari galderara, tarteka, kanta batzuk entzunguz ondo topaten bazun. Bai. Lehenengo kue zeuke selekzionazuna, zazpia izetan. Guzu taldiri zeu zer konta, imi baino harina edo? Bai, bueno, hau taldie, ni nabil lanien eurekaz, ba, oin dela jabi urte, uste dut. Ba, hor momentuen beste formazio bat, esan ziren, on ziren Javi, beste taldeko gitarristie, eta Miguel teklistio hor momentuen, ja ez dauena, eta ni sartu nintzen hor momentuen bajiste moduen, eta kasualietate batez. Osea, Javi gaz, kalien topasan garan, komentasan dozten eitzen dauela, gure basun pasagun baten, ju nintzen, eta ba, lehenengoko gunie, ba, haukantien bozeto bat, hor momentuen, ipinzan dozten, eta ba, joteko zozer grabazan duten berton egunen ba, jugaz. Eta, bueno, hortik hasi izan garan, gero ja denporik gazbori beste pertsona batzuk be sartuten jun zien, ja oingo formazioen monta arte, eta ja hau okintze ba, ipintza hori izena, Kefrenan de Soulbar. Kefrenan de Soulbar, baize... abeslariz edo kantantie Kefrendako izena, bera Kosta de Marfilekue aldazan? Bai, vale. Bueno, ba, kanta honegaz guez, zeure permisugaz, entzungo kantie, zazpia izetan. Aur guez.
postegi zaude gugana. Zazpi haizeta dabil orain. Zazpi haizeta dabil. Zazpi haizeta aderai. Eta postegi zaude gugana. Zazpi haizeta dabil orain. Zazpi haizetan dabil. Zazpi haizetan aderai. Oso politxe kantie. Azkanien kanta honetan, esan zu, hemen bajua zabiltze edo hainbat instrumento grabazuz. Bajue eta abesti honetan gitarraren bat be Sartun zu. sartu dut, bai. Lehen mikrofonetik kanpo zantxut kantak entzukeran, da uste dut entzulieri aldala partekatu, itoitzen poso txue azbaten txat. Hauri gozotasune Bai. kantan. Asko gustatzen azte hori. Ez da izitxik, beran kefrenen ahotsa badan edo notak edo ez daiz, asko gustadazte, zorizonak. Eskerrik asko. Hau noiz grabazuie? Bueno, kante hasi zan eitzen, diotxut, igual dela bi urte. Ni ju nintzenien hori, esan zan, maketa bat ondino ezaguenokin ez letrarik, ez struktura esarraturik. Denporigaz garatu dentzun gara. Honek bertxinuek ja, eskaningokuek, azken ja aurton esan die. Bai, aurton ja sarratu inzu, esatilez. Oso ondo. Vale, Josu, ze proiektuetan zabiltze Soulbarretik aparte, seguramente zarango bakarrik talde honegaz. Zetan zabiltze, ze taldegaz edo zegaz zabiltze nastata. Soulbarretik aparte, oin momentuen bebai nabil tximino taldigaz, hemen ja talde konsolidaue, bai. Ja, aurton 13 urte txartu espanauen, ingotez. Hor, bajo ezoten, bebai diskue eta du ja, laugarren diskue egin dela pasen urtin amaieran, urten zan. Eta gero, bebai bertxino talde bategaz kontzerturen bat edo joten. Germiotarra bebai? Bai. Eta eta gero aparte, nore konture gauzek itzen, hau ja purbet por diversión, esatilez. Bai, esazu esaten ez. Ez, urteten bada non nahi be ondela urte batzuk errolmei bategaz be
Romerizek askontuz, Bai. Gero etxui itxitzen urteten taldetik. Bueno, hor fue por cuestiones de salud. Azkanien, momentu baten, bai, 3 urte nintzen be bai. Bai. Ezken nik Romerizek kontutan, eta hori entxudotasun horiz baterizek, gitarristek, eta gustaten batxei itxezara como eskondu eurekaz, de hecho itxizen urteten taldetik. Ez, bueno, ni hori. Bai. Momentu baten ja... Zantzun stop, da listo. Bai. Romerizek asistaiz, bai, Tximinogaz uste dut, auzodan atan joten zuiela. Bermioko auzodan atan gitxien, ez? Bai. Arro gaitxe dize zeunek. Bai. Tximino. Amen. Edo zeintan. Bai. Oso ondo. Kuriosideako tamen Soul Barren, zeure azkanegoko proiektu norein dela gitxi zabiltzinak grabaten eta, bueno, formi emoten diskurio orain urtebi. Bai azkanengoko ikutuek emoten. Bai Soul Barregaz, edo, bueno, gure basun Tximinogaz edo zer personalmente, zelan sortuten zuie abestizek talde modure? Depende de talde. Tximinogaz, normalien taldeko baten bat etorten da idea bategaz, edo igual ez abesti zerratu bategaz, bai, bueno, akorde batzuk, estrofa bat, estribillo bat, más o menos montata, eta gero berton lokalan emoten txagu danon artien formie hasi zoten, ikusi konpokentare bat egin hemen, beste leku baten, hemen hau barrio itzen badu, hau laburra, hau hemen solue, gu ez bueltak emoten, eta gero ja más o menos arratute dakunikon abestize, ja direktorako zerrendan sartuten du, eta hor juten gara testieten. Eta duen azkanioko diskoko kantak graba baino harin jauia danak onzan dizen direktutan txota. Soul Barren kanta gaizenak beste, hor momentun gitarri nabil zoten, beste gitarristie Jabik, bera ataten dau ideiez, berak dako estudizo bat, eta bertonoten da, ideia ataten dau, eitzen dau bera grabazio bat edo maketa bat, besti erakusteko, eta horren ingurun hasten gara bueltak emoten. Gero, itxitzen dozku dan hori geure askatasune, aportateko kantiribe bai. Orduen, horrek be, ondo oten da, askanien taldin artin itzen da, danok daku geure iritsize eta formi moten guez. Bai, garrantzitsu da azkanien parte katutie talde baten eta errespetu oso zitxie, eta uste dute, bueno, era ezberdin bidizela, bai bizek oso ondo datozena. Zeu, pertsonalmente, zer sentiten zara gizaue sortzaile, edo zauz momento baten arregluek edo non sentiten zara orain momentuen komodo ditzen zurun lanagaz? Oin momentuen gehiago arreglukaz. Ze musikia etxekue askanime bai momentu dauz. Eta tokaten dazti igual garaiben nun gitarrie hartuten do eta itzen dutez kantak, hori estrukture bategaz ja montata eruten zu, probaten zu ondo dau edo batzuk igual noretzako esatilez, ez taldintzako, ze estilistikamente ez da hau enkajaten hor. Eta beste batzutan ez dazto kurriten ez gustaten daztena edo posik eratuten haiena beragaz. Igual etxin grabaten dut, entzuten dut gero eta ez da gustaten. Orduen, oin momentun hori konponketakaz, gehiago. Abesti bedo kintze eta alizatia apurbet probaen gu hau, probaekot bestie, ia zer aldoten egin, zen kajaten dago gehiago, oneri buelti moten batxaten zelan geratu aldan. Vale. Osa, sortzaile modure gizago etxien, era intimo baten, eta ez da gatsa, Osa, ez da erreza gudot esan arregliste hona esati, eta uste desafio politxe dela azkanien. Bai, gustaten dazt. Hori gero grabazinora eruten zunien, bai Tximinogaz edo Soul Barregaz ezberdin da, zelan
afrontaten zuie retori, grabazinoko metodologiz edo zelan jorratuten zuie. Bueno, desberdine bai hori, tximin honazkanien grabaten jungaraniko kantak iain ze ondiez, ensaieta ondiez, orduan jasuez, kantik asitze. Toma honak itzen. Gero beti igual estudizuen koxelikaz eta urteten diz gauzek hau etxen proba holan itxie, hauken dutie. Orduan bebai kanbizaldiz gauzek, bai hori, más o menos jaidei esarratute dakozu. Zuelgarren, grabaten jungaran bitartien jungara kantak sortuten. Osa, esan da toma bat eitxie, batek idea bat okurri dudaz, ditzen badu nolan, gero hori kefren etorri zanikun beban abesten, zelan abestuten dau berak, zelan saldizek zelan eitzen dauzen, igual beste era batera. Eta karo, azikeran bebai taldien konfigurazioa desberdin esaten zan. Teklistio kintzen gendun, eta gitarriste bat bakarrik. Oin, teklistio etxun nintze, eta gitarriste bigara. Neu pasan nahi bajote gitarrara. Orduen oen gabiltz hori kontzertuk preparaten eta eitzen horrek moldaketak, hori, zelan egin gitarra bigaz. Esan lehik igual erabaten estudizu eskuredako zulez asko, edo Jabik esan zu moduen, orduen hori kompozizio hori ezberdine da, no? Besti da gizau estudizua zuen ja preparata zauzenien. Hori da. Horrek nik txutingo aukeratu erabat edo bestie, ze pega edo ikusten zu batien edo bestien, ze eritxidako zu batetik bestera gizo gustatzen atxu bat, bestie, bizek ondo. A ber, bitxe gustatzen daztez, bigarren aukerie dako bentajie de estudizu dako zulez, edo kasuntan Jabina, denpori dako zube bai hor lan eitzeko. Estudizora batera basu zen grabaten estudizori pagain bide. Taka. Orduen ez dako zuen beste denporie. Ja, esun bizara hori gauzek jakintze eta dako hori gauzie de zuez grabain bizu eta presio bat de, ondin bidot. Ze txardoitzen bagoten, denpora gizau da, giro gizau da, ez igual, ez da giro gizau etxeko, danak pasabidiez eta beste arabe, lasai zau dau eta emoten dozbe aukerie esperimentateko edo gauzek probateko bebai hori gitarristik azalbuen, joten, bizon artien, grabaten guez, entzuten du, zelan geratuten da, beste erara hori zuez grabaten lokalan entzuten zune eta lokalan entzen zune. Gero estudizuen igual gauzei da hau beto kanbizeten badan, ze direktuen igual ondo geratuten da edo lokalan berako zuzen volumenakaz edo ez da bardine. Orduan bai, hor dako zu hori presinue, estriek, momentu baten be ondo da, eitzen txube prepara edo bai. Sintetizia, azkanien zuzenerako preparate ingo zuna, ez da? Hori da, eta beste erie, da, konbila hartin be bai, ensaio bat edo komposizio bat grabaten, prozesu dana grabaten zuten dana. Claro. Bestik beharrizku dako, igual, azkanien azten zara experimentaten, eta gero ia zelan eruen zuzenera lan hori, ez da? Bai, horretan gauz orain, kanta grabadiez eta grabata gero hasi garaian saieten, eta batzutan abera hau zelan moldatuko eruteko kontzertutara. Hori be ondo goten da, bai. Ondo pasatzen dut horregaz. Da zer datozku ametik itxire? Ze disko, single, videoclip, zer dako zuiortik preparata kontzertu? Oin hori, kontzertutako reperto izue landuten gabiltz, eta grabain zu videoclip bet. Eta, printzipio, uste datorren hastien urteten dala. Eta, jagu, a saber, zelan geratu den. Claro, azkanien hor hainbeste lanien, frutuek ikusin bidiez. Bai, ilusinugaz. Oso ondo. Urrengoko kanti ez euk aukeratu zuna, Soul Berrena, dago izena Urrun.
Zeu zer esateko edo pintxeko dia, sin más. Emon. Emongo txat, ez da? Bai. Venga. Hau, Josu es un hombre de acción. Aurguez, Soulbarren urrunegaz. Amaren begi utuak Aitaren noina portuak Etxeko pasamortuak Andaude denak Portuko zunda gozoak Katuak txakur erenak Umeen mundu osoa Andaude denak Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uruna Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uruna Ango umen egoak Adiskede en beroak Ituli esgaren naren Ituli gara Ango aise erariak Ango Andre gerlariak Ituli baino lenere Ituli gara Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uru Un nouveau jour s'élève loin sincère. Vois le soleil à l'horizon entre ciel et mer. Une lumière claire, fière, loin derrière la terre tout entière. La vie reste un mystère. Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uru Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uru Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uru Non dago itaka Non kalaportu Non saude fona uru Jo, ze politxe kanti, Ze ikaragitxi dakon kefrenek izeteko horre haotxa, Bapes. Ikusten datxo azalane kolorie Bai. zein dakon, ze Bai. handu gora. Gero, moten txo puntazo bat, morroien, claro, beran izkuntxe ama estales, Bai.
politxo, Bai. Kanti be bai oso ondo zorratute, hor gitarra bizekaz, ganera kaskukaz entzuten zu panorama izazino gitarra bizen jokue, eta oso ondo lan dute dau, ikusten daur zeure eskube dauela hor gitarran, Zeu eta Zabin arteko Bai. Gitarra, ez da burruka ez bai, jokue. Bai. Oso politxe, zorizona be bai, haue ondo urten txui, haue bai. Diskuek zema kanta okiengo dau? 8, 9, Perfecto. hor gabiltz. 9 dakuz enge, bai, dau bat, bueno, igual retokeren bat inbidatxo lan dino. Baina, bueno, 8 fijo. Askok dino eganera 120 bat kentutie batxutan ez da txarto, beste kantake relevantzik izan hartuten da bie. Bueno, direktun be sorpresaren bat egoteko. Bai. Oso ondo. Bueno, orduan, segitun guapurtxu bete elkarrizketagaz. Bai. Azkanien, inju errepaso bat zeure formakuntza, ze musike talde eta proiektuten zabiltzen, apurtxu egizagudote indaga zeure pertsonan, Josu, ze azkanien hauna balorien emoten etorgara zeure pertsoni bebai, eta musike modure eta pertsona modure bebai oso tipo interesantin antxadako zu. Azkanien, musikarizek normalien oso sensibliek esaten diez, zuzelan lotuten zu sensibilidade hori musikigaz. Lehen esan zu garrantzitsu dela zuzenerako edo joten zunien emozinue. Emozinue oso lotute daue sensibilidade musikalagaz. Zelan, ez da itxadu, pregunti igual apurtxu eta alrebestu dut, zelan lotuten zu musikigaz sensibilidade hori? Bueno, azkanien, depende de momentue. Batzutan instrumentu hartuten eta ataten, urteten dana, ez igual komposizio baterako edo soserako, baizik eta hartun eta solta. Desahogateko igual, bai. Por kirolde girez utiles, no? Bai, beste batzutan entzuten, bai. Osea, batzutan bestakot burue igual leku honien instrumentu hartuteko edo enai ikusten produktibo jokeran, orduan askotan be musiki entzuten. Hori da zozerbe asko lagunduten doztena, depende de bai ze momentutan zer nolako musike estilue, kanta bat, asko itzen dau momentuko bai. Ez bakarrik igual zelan zauzen zu, askotan egunen momentue, ez da bardin abesti konkretu bat goizez edo kauez entzutie, edo etxin entzutie, edo kotxin entzutie, edo kaletik zauzen bitartien, askotan be ez da llegaten edo era berdinera. Orduen be horrek eitzen dago. Momentu txarretan, igual gehiago entzuten joten baino, momentu honetan, ataten txatbe bai. Azkanien momentu txarretan eta batzutan pasaz relazionaten bagoten asko instrumentugaz, gero arrabizu hartuten txatbe bai. Claro, horri ziltasune, txuta ipatu bai ongo da momentu horik, zugune gure musikeri pez. Osa, danatarako dauz horre momentuek. Eta estenan, hori kontuten okintze, sensibilidade hori, izeten zaranin estenara zer sentiten zu. Ze gustaten datzu, eratzu gustaten bai gero asimileten zu, zelan sentiten zara estenatoki batera izeten zaranien? Lasai, oso lasai. Harin hau edo ja azten zaranin joten? Harin hau. Bai, Eta, joten be bai. Bai, gauzi da, nik, institututa danaka bat gero unibertsitatera zu nintzen, ikasketa batzuk nintzen, zozerik hasi bidelakon eta musikie, pues no era una opción, esatirez. Dingozu bizimodu irabazteko, ez da? Orduen, hori akabaten zu unibertsitatien eta disgustora eta burube momentu baten ja txarto.
Claro. Zer aukeratuzun, barkatu? Nintzen kimikako ikasketak egiten. Joe. Eta nik beti, gaztetik, klasitan eta beti kostadaz nonoiz lan bat, edo orkestu badoten jentin aurrien, Bai. edo ez ezagun bategaz, enbi badoten berbak alien, non hori ordu eskatu edo telefonoz ditzu medikora beti okintxot, eta ondio dako oso lotxati zenai, bai ez den atokizera izenkeran, hori musikaskolikaz, konbukaz lehenoko aldiz, sorpresi hartu neban, hori, eroso, tranquil, eta esan zen, bale, jazta, hau da neure lekue, hau da neurie, hemen ondo nago. En bede kimikoki bombak itzen, bitu. Bai, eta kontzertutara beti onai hori gogugaz, tranquil, eta gero kontzertu azten daniko posik. Konektitzen zu publikugaz edo zauz zeure mundun sartunde? Apurbe tau duel esan zutenagaz. Depende de zenolako momentu zauzen pasaten bai. Pertsonala dinozu? Bai, pertsonala zelan zauzen fizikoki, nik mondotez hori kontzertuek momentu on baten, eta mondotez kontzertuek bai momentu txar baten. Nik erromizegaz, eban azken kontzertue, on zan momentu baten, kontzertu hortatik 2 astetara, bizidana para sandazten, hasintzen, ja hor momentu honaitzen ansiedadiko arazukaz, bai heldu nintzen punto bateran, etxetik urtetie Misión Imposible. Bai, mareukaz, vomitzeteko gukaz, tenblekikaz, oso txarto. Eta hori kontzertue, Bilbon izan zen, eta esun ginen, eta kotxetik ez dena tokire juteko, beste bat pertsona baten apoieta, eta kontzertu ez esarritxe. Joe, macho, pentsanik Elvis edo zarala... Bai. Komodo sentiten zinen, ez dena toki zen, bai ez... Komodo, ez... Komodo zutunik egotie, bildurren moten zanozten ze hori, tenpleki kaseta onden zen haien, eta maregu kaseta orduan esarritxe. Kontzertu hori zauz... zu konektaten asko, ja nahiku dako zu konke kontzertu bat egon bizu eta kontzentra bizara hori ondo itzen. Presinu ez sentiten zantzun, edo igual ezinen sentiten zan kapaz taldir izati naue kontzertu ezoteko, edo bildurre moten zantzun, igual... Ez, azkanien hori be... Edo guzaten zantzun jo, edo... Ez, heldu zan, abize barik edo, abizuri igual kasu asko egin barik, eta, ja kontzertu zerratute da hau, egin da hau, emon ingu eta ber... Pasaten badan. Eta ber zelan nuen, gero, aparte, taldeko kidik bai, lagundi izan duzten kasu hortan, txarto basau zen, para itzen du, deskantza itzen du, arazo barik jesarritxa basau zen, orduan horrek be... lasaitezu bet emoten txu, ez dako zula presio bat talde barruen ondo inbizuz, bardin txarto bat zauzen. Hori beti, eta talde desberdinek, tximino gazbe baten gehizorik txoneban kalendure kaseta, eta bebai bardin. Taldiek laburtu bibadun kontzertue, para bibadun momenture baten. Orduan horretan kasutan, intentzinu ipintzen zu, bai esara sentiten ondo, zuk. Orduan ez da bardin ebez. Claro, igual zauz hor tirabira baten, no? Nirentzako zesango da haue afronta momentu hau, edo juen ostabe etxera, hor zango zandan zurentzako momentu latxak, esati, zer da nirentzako hori haue? Bai, azkanin hori, botaten zu, bai, eta ondo pasaten zu, bai, fizikoki ez hauz ondo. Claro. Orduan bebai apurbet imposten bizua esatilez. Bai. Ze publikori esara ongo esarritxe zauz edo kaizorik zauz,
Tristar Pisegas ez ara urtengo. Azkanien rock and roll talde baten joten zauz. Claro, jenti dau itxaroten horre... Bai, ipintzen zu zure partetik be bai. Ipintzen zu alzune. Da zelan zabiltxe... Superazu momentotxu hori, onerantz guez, zelan... Bai, asko sobeto. Ja, por lo menos, atakik eta kontrolata dagote. Orduen, hori, terapisegaz, eta hori dana, bueno, batxie pasasan. Zoidonez pasasan. Oso ondo, asko posten gara. Bueno, horre momento bat okintzu jozu teietxea ezetuteko barrotik, gitarreste modure eta pertsona bebai, guko asko eskertuten duzuke gure zeure bizotxa hemen zabaldutie. Nik ondo ikusten txut, behintzet, eta uste dut oso bide honeti zuzera, zaskanien ez duin berba, bukaerarako itxiku, urrongoko kanta Kenia entzunde gero. Bai. Esan dozti horti klasik zabiltzela emoten, gitarra klasiek. Bai. Bueno, bai. Ontsekin gu aurreri buruz berba. Ondo. Itxukirratiko belarrizek igritxokin, ze aukeri dako zuie, kriston gitarriste eta pertsona idan Josu Teietxeak, gitarra klasiek azide emoten. Kontuz, Kenia entzungu eta aurreri buruzingu berba ontxe momentuen. Egun baten, heldu zara gure altxora, amodi osko kantuak, bezun nazpixen, negarrez ikasizu, heldu zara, negarrez ikasizu, ari. Kabegu dinak daukazu, kabegu dinak daukazu, daugarren generazioa, zeruko begiak daukazuz, apirileko ilekoa, urubixotute ulie, izen edera daukazu, zemartentxon esa augusta, neure urtue, neure bixoxa. Kabegu dinak daukazu, kabegu dinak daukazu,
Ba, beste temoibet entxudu hemen, Soulbarren taldina, Josu Teietxea eta... Guzuz aipatu kidiek, jakitzeko danok nortzu dizen, aurtik kaletik eta autografuk eskatuteko. Bueno, Zautik aparte, nortzu zarien, nortzuko zatuten zuie Soulbar. Daku baterizen Sergio Ortuzar, bajistie Bernard Arrasolo, gitarratan Javi Allika eta neu, eta abotxan Kefren. Hau morroie niri enamorata itxi dozte. Bai, artiste bata. Bai, da ganera emoten txo rollo bate beran, hauri, izkuntxin gauziek ganera, euskal estugin berbariko nire buruz, bai, morroie ganera euskeraz hausartu dekantaten. Bai, abesti gehienak pare badakuz ingelesez, bai, gehienak euskeraz. Euskeraz, letrak zelan konbonduten zari, letrakaz, zelan itzen zui hori? Letrasko enjauz jabek enjau bozetu esatilez eta letraskori gero Miguelek lehengote kristie, bera maizu dabe bai eta euren kide batzuri emon zantxo nire igaz, metrike bategaz eta ja politxo ipintzen gozatilez. Beste batzuk tal cual geratu diez, hau Kenian uste dut tal cual jabek idatzi zauena dala. Bai, ta gero, bai. Sospetxi daku hemen Kenia, morroi ez da Keniaku, esan du Kosta de Marfileku dela. Bai. Da sospetxi dakot kanta hau nondi duen. Bai. Zegu zuzan edo... Ez, era nio iban agusiz eta... Bai. Eta gero Kefrenek be pare bat egin jauz. Hau kantaren bat ingelesez itzen dune berakin zaue... Berakin zauen idatzi. Ideiatara, bai. Una gentikana inbesti hizkuntze daki. Eurenaz aparte, bai, hori... Oso ondo moldatuten diez. Bai, bera hori frantsesez, ingelesez edo euskeraz be... Vale. Honetan abestizetan artisti da. Oso ondo. Ba ez galdu honetan egunetan edo astitan edo urrungoko hien datorren Soulbarren bideoklipe. Hau Keniana da. Bai. Da, gertu egon euren kontzerturiz, ustot mereziko dauela olako kontzertu bat ikusten. Horein iminguna estenatok izen da, nire ustez, eta ez da peloti itxik gaitxik, Bermion dakun gitarristerik obienetarikue eta oso sentikorra maizu da. Osa, aukeri okingo zuie ganera, tiponek klasiek emongo txuie, bako zuien intentzinue ikusi bat zuien pelikule zar bat edo barrize horre impactatzuiena, gitarriste modure, gure bat zuien jorratu, zeuen bizi modue, edo sentiten basarien bauri gitarri dala gauze bat gatsa ikasteko eta dako zuien 50 urte, 60 edo 105, hemen dau Josu Teietxea, klasik emoten. Apurtxu bet, gara, badaruzu, zema daruzu klasik emoten? Zazpi sortzi urtei. Emoten? Emoten, bai, nago emoten. Zeuk emoten? Bai. Bai, honek urtiek Gerniken Kalapitaka akademizen biharrien. Aurre gaitxik ez duzakin, ez dut nik jakin honen barri. Bai. Oina hori pina autonomoi nahi. Autonomizara zeure estilora zauze moten orain, klasiek? Bai. Bueno, nik ez dozakin hori, Gerniken sandales nahi entera. Bai, orain Bermion daku aukeri emoteko, no? Akademi txiki bet montazu. Bai, lokal baten. Eta hor montado eta purbet gauze txikitzu bet. Zaurizonak, azkanien hausartuten zanan, zeure pasu emoten, zeure akademiz edanien, hor puntazo bat da, no? Bai, azkanien ilusinu gaz. Bai, azikeratan, bertigu apur bategaz bebaiz, azkanien, lan bat dago zu itxitzen zu eta zeure konturi pitzen zara. Claro. Bai, ilusinu gaz. Hori, gitxike eta aurrera. Bai, animo, ganera autonomue, okingo dauz pega batzuk, gero beste postasun batzuk okingo dauz. Azkenin
zeurera emongo zu, zeure estilora, eta jentik oso gertu sentiko dago hori. Bai, bueno, hori, sortekin jotu bai, lanien honintzen lekuen be eskatasune mondostie neurerara eitzeko, eta be bai, bueno, antzeko filosofize okintzot berto gukaz, orduen be horrek lagundu itzen dau. Baina, bueno, oin bai, ipintxeia zeure konture, antolakuntzan eta dana kontrol gehiago dako zu, esatilez. Izena dako akademizek, edo imizazu Josu Teietxea Rock School? Ez, momentuz, bueno, klase partikularatan gabil, rode akademia jaira llegando, bai, bueno, ondino izen batako tor buruen, ez dako zuzetan esan, ondino etxatipini, bai, bueno, ideie da hori, izen familiarra berreskurati, eta on ja hori, Taraska tabernie saratuta dagoena, ba, bueno, homenaje txiki bat itxie. Bai. Ni imaginete nahi haulanko, ez dako zu beran estilo rock school, Jack Blacken rock school bat elez, haulan, ondo pasateko leko bat, no? Bai, garrantzitsu da ikasten danikon be bai musiki edonik, ikasle moduen askanien hori leku desberdinetan, maizu asko okintzotez, eta okintzotez maizu oso onak, eta okintzotez maizu oso txarrak. Claro. Eta urte bat onzan tokasan daztena tipo bat, nun amargata joten nintzen klasera, eta bebai zentza zinue de aurrera jun biharrin instrumentuaz atxera zuzela. Orduen ba hori pasaten badan, ba bueno, zozer dau txarto. Edo zeuzer ez da ondo funtzionaten. Ez da ondo funtzionaten, bai uste dut hori bezuri asko aportako zantxule, zakitxie gauze bat guzun aurrera egin, bai emaizu txar bat egaz, askanien klaruok ingo zantzun bitu, hau bai ez dutela ingo inoiz. Karo, horre gauzek askanien... Onuragarriz ediz be bai. Bai, eta neuretzako hori klasik emotok orduen, eta musikarin moduen be bai, danatarik ikasten zu. Gauz honetatik, gauz etxarrak aitxik, eta zeuzu ez ikusten ze nondik usu bideratu. Bale, oso ondo, zer aldu egin berroan hori buruz, apurtxuet guzua saldu metodologize, zelan emote zuzen klasiek, online badizen, bertan akademizen, ze eskainiko zure ikaslieri, zelan ningo zu aurrera eruen? Bai, klasiek presentzialak. Diez, askanien onlinegaz, inoiz ez dotokin esperientzize, inoiz ez dotemon klase online bat, bai ni ikasle moduen ongo banintzen, ez da izango zen eure guztukue klase online bat eitzi. Askanien, joten zauzen ikon be, maizu edo irakasleie aurri notie be bai, feedbacka zune okin beragaz, ikusteko eri, askanien ez da bakarrik atzamar bat ukipintzie eta eskugaz berata gora itzie. Ikasle bakoitza mundu bata, bakoitzak beran eskuek dakoz, bakoitzak beran atxamar luzi hauek, motz hauek, orduen ez dut ikusten dauela era bat esateko, bai, ipintzen basun atxamarra hau, lan hau, gara hau, bera hau, bai, akorde bat sonateko jo bizu ausokie eta ausokie. Bai, askotan alizateko lagundu, ostras, bale, eske hau igual, gaztie da, esku honi otxu emoten. Hau, nagusiz hau da, hau atxamarra apurtu zauen eta zintzau dobla ondo. Horre gauzek aurrin bako zun errez hau da lagunduteko. Bai, online galde dutxut gehien bat, ze horre bakigu hainbat formakutxa dauzela online, da gana pandemizen, behin hola hemen onzien alkartasuna dantza taldea, honek dantza eta haitzen da bie, jene online zer esako zandan, adibidez, beste pandemi batera bagu ez, zukingo zantzun eten aldize, edo online emongo zantzun klasiek. Ze dilema eta pregunte txarra intzuten, bai, bueno. Bai, bueno,
pandemizen hiri hori Gerniken atrapasan dozten eta etenaldi zein genuen. Etenaldi zen, no? Igual hobi hau etenaldi bat, ez da? Bai, egin ziren, irakasle batzuk hori bidizo batzuk egin, YouTubeen ipini, sin más, klaseren bat edo... Ez da bardin. Edo inze, bai ez da bardine, ze hor, emoten zuz, hori, klase bat, gaibet edo azual saldu, bai, karo, eso ikusten bez ikasliek, edo dako zuz ikasle danak bidizuk emoten behitu zera nintzoten, claro. Tan bezala zeu, bai, atxamara, hola, nipinio, beto hau itzen basun igual errez hau ingo zu, edo... Ja, aztertuteko gatxo, ez da. Bai, eta... batzutan horrekak gauzekaz pasaten da, dan hori pasadazku, momentu autodidaktan edo gauzenikon igual behitu hau ez dut ikusi klase baten edo neure konture ikaskot edo neure konture ikasi dut klasitara zun baina hori hau, claro. Batzutan hartuten duz igual bezizo batzuk edo hori oitxure batzuk beste terrenotora batzutara bazu zen, igual niozu joe, hau itzen taulan, bai beste erabatera ikasten badoten, errezago ingot, erosotasun gehiagaz. Claro. Eta da, como, ostras, haulan, beste erabatera ikasi bidot orain... Claro. Gatzago da. Hordako adibide modure adibidez, Django Reinhardt. Bai, hori eskue erreta eta... Bai. Hori, atxamarbegaz... Hazikeratan jote zan dauen tal, eta gero... Bai, adaptadiar, hori. Histori politxe da hori. Bai. Oso ondo, orduan, zuke ze ikasle zauz topaten, ikasle bako txari zelan ekokitzen da txonplana azalduzu, helburuek, eta hori dana, bai, badau limiterik adinena, oso gaztiek nahi zauzuz, nerabiek, oso zarrak ze tipo pertsona? Azkanien, adin muga bat badauen betik. Betik esan eke. Betik, bai, ze azkanien instrumentu ekonek bai gitarrie eta bai bajue, enpizenak enboten dut esklasik. Tamaino bat dakoie, nahiz eta gitarrak badauz egokitzu teumien txako, txiki ze badan, eskuek txuko mongo intxarraitzeko eta instrumentu bat fizikue intxarrain bide eskuga, zorduen. Zea dinetik aurrera imitzen du horre baremuen? 6 azpi, hortiko nahi mobiten ni, eta goitxik, lo que el artroz te deje. Azkanien ez da ez da mugarik, eta, bueno, gogoa sartutie eta... Hori preparate karzu, Ez. Bai, egu gotezan, goetxik, danatari... Ez da limite, limite gorputxe fizikoki, no? Hori da, gorputxek itxitzen zune, azkanien eskue ezin basun mobidu, itxizoko zu. Bai, bueno, alzun momentu. Alzun erien, bai. Aprobetxa ingu, hemen Josu Teietxea dakune hartien, ze gomendio mongo zazun pertsona bat gitarra bat gudaunea hartun. Hau bakitz pregunte oso orokorra dala, zea holku emongo zantzun hauri, zantzuna zeuk tamaina, akustiko, elektriko, zer ikusi bidau pertsona batek, gitarri gustatzen datxona, gitarra bat aukeratutien, bera lehenengoko gitarra aldana esan. Bueno, lela, más o menos, klaru okitxie zenolako formatu egu dagoen. Gitarra klasiko bat, elektriko bat, nik Berton lo garandakotez batzuk ikaslintzako espadakon edo gitarri, probateko bai, aukeri okitzeko, zehazkanien, gitarrak 10, joten 10, maztien tamain ez da bardine, sokak ez diz material bardinekuek, sonoria die, tamaine, pisue, ez diz bardinek orduen, jakitxie nondigu dauen zuen, ze nik adibidez hori, klaru okine ban elektriku gure nebana, hau askotan esaten dana, hasi igual hobetu hau doaztie klasike bategaz, edo tal igual, elektriku gure basun hartun elektrikie. Claro. Eta hasi ja berorregaz, tamainue, hori, unbi basaran gitarra bat eskala korta ditzen dizenak, azkanien komodo kingo zu
joteko. Ja nagusitxo basaran, bai, gitarra tamaina normal batega, salsueruen, eskue, helduko datzu, bai, ez da behi deie oteko hori, zazpi sortzutegaz azten basaran, pellikan, gitarra handi bategaz, arazu igual dago zuz afineteko ja beste puntera zuteko. Eta hori, gero jokeran, pazientzi jokitzi be bai, gauzek denpori bida boi be bai, urteten zuteko, sonaten zuteko, be bai hor, zenbat denpora bakoitzak dediketen zon instrumenturi, bai ez diz gauzek gaurtik bizarrera urteten dizena. Eta bereziki gauze batzuk. Atxamar batzuk ipintzie, igual bai. Ja soinu egoki bat atatie denpori bida hau. Eta da asko be ensaioi error, zuzenduten zutie eta hori, bakoitzak pasentzi jokitzie, klaro okitzie eitzen guzen bitartien urteten jungo dana, bai priserik ez okitzie. Zaskanien prisekaz bagu zen, hilebete batera sastarrontxi botako zu. Claro. Orduen bai, pazientzize gogugaz hartun, eta hori, bai, aurrera egin. Eta denpori gaz badu urteten gauze. Azkanien zeu ejemplo badazara, pazientziokin. Bai, gaur egun hori askotan atxera botata, hori, azten nintzenien badauz gauze batzuk, detaile batzuk, akorde batzuk, posizio batzuk pentsat egotena eta akordatena pilo bat kostada aztela, hori, ondo ipintzie eta soinu hona atatie. Eta hori, neure kabreukaz hor momentuen, bizar barreiro, azkanien. Eta urrengo klasea zuen, eta ondin oztoztu urteten. Zean nintzen zuen talikual, proba hau, proba bestie, hori, maizuen bebai gigaz, basuez eitzen gitzik-gitzike. Eta akordaten nahi, prozesugaz, nahi akordaten noiz hasi nintzen ja, ondo eitzen. Gaur egun hori ipintze zu eskuet orteten zu. Ja, bako zu, bai hori momentu ede esatie, azidazt ondo urteten, ipintze barriro eta oldoa dotein, hori momentu gazen nahi akorraten. Seguramente... Pellikadakaz bai, gero ja, momentu baten azide ondo urteten eta... Azten zara, igual apurtxu eto lan joten, da errepente kisen kanta horrek ja urteten txu, eta ja zara... Bai. Da gero zuzbigarrenara, hirugarrena, eta ja... Hori, hau paren bira apur bet, eta bai, hori... Ostras, kostadazten hau ikasti eta hoin usan barik urten dazte. Oso ondo, apunte danok Josu Teietxeak botako dauzen, ez da, gure basun esan web horri aldize, sare soziala, gmaila edo telefonu ez, kontaktu botako zu jentieko kitxidakola hori, kontuten gitarra klase honek gure badauzen hartu. Bai, kontaktue, emaile, josutaraska0bederatzi@gmail.com eta telefonue 642-bederatzi-zazpi-02-62 diez, oin momentu undako tezen kontaktuek, gero, web horri zena hor nabil, eta, sare sozialak esan diez apurbet mi punto debil, beti. Berandu sartu nahi horrekaz, gauzekaz. Bitu nora eruten dozkun kaso askotan. Bai. Alanta guztiz be, gu behitxuki mingu, zeure disposiziora, nonor gure bat dagoen ona deitxu, bota email bat, josun kontaktu gu dauela konjo. Halkan imera terbidu eta telefonu mondau, ikusko zuia eselan amitik urten da gero elkarrezketa hau, deitxuko txo edo norkue. Hausartu inze, telefonu bota dau, eta... Hor dako zuzu, gero ia nor ditxuten zuen. A ber... Vodafonek eta Movistarek eta ditxuten zuen. Horrek beti, horrek ez da biparaten. Ondo. Asko eskertuten txukire torti, No peseuei. Zeure konozimiento eta bitxotz osue girizu, geuri, usteote gitarri zote dagoen jenti, eta azkanien sensibilidade musikal hori dakon pertsonak,
Ulertuko dauila zure elkarrizketa honetan ze pertsona mota dizen, eta azkaniokoko souluaren kantiga zingu, elkarrizketa hau bukatuteko. Ondo. Sunrise. Itxizu eskanerako, ez da? Bai. Bueno, Josu, placer bat. Noretzako be. Hau zeure etxida, guzu nien etorri zeuzer kontaten, bakizu. Hemen gauze zeurentzako. Eskerrik asko. Guk asko eskertu du zure elkarrizketa hau. Azkanien mondozku ordu bete eta 15 minutu, bai oso gustora ongara zeugaz. Bai, nope bai. Bueno, baitzuk irratia non zara, elkarrizketatan, Josu Teietxea okinju, Kriston Morroie eta gitarristie, eta, bueno, azkanengo kanta honegazungo gara Soul Barren Sunrise, akorda ensegidatako dabila bideoklipe, eta okin gertu talde hau, ze potente dator. Aurguez. Sunrise dances with a color so divine. Children's laughter is a perfect sign. Bird sings freely, the earth song so clear. Every moment makes life so beautiful. Feeling life, feeling the beat. Life is so sweet. Ooh. Feeling the light, feeling the beat. Life is so sweet. Starlight skies we gather near, sharing moments with those we hold them dear. Worries fade like a whisper in the breeze. Life is a celebration, an endless release. Feeling the light, feeling the beat. Life is so sweet. Feeling the light, feeling the beat. Life is so sweet. Starlight skies we gather near, sharing moment with those we hold them dear. Worries fade like a whisper in the breeze. Life is celebration, an endless release. Feeling the beat, feeling the light. Life is so sweet. Feeling the light, feeling the beat. Life is so sweet.